Joan ikustera, joan behar naiz, joan behar da. Disko berria Tabula Rasa, lau urte pasat dira ahalabe kaleratu ginuenetik. Eta hori, orduan jende asko keskatzen digu beldurrik badugun eta edo zerbait berezi senditzen dugun fase berri hori hasten eta egia erran bat ere, oso pozik dira eta kriston ilusio handia egiten digu. Horretaraztea diseinu horrek egin duela Ramon Zabalegi, artista irundarrak, eta musika bera ekoiztua izan dela taldeak eta Berkeley ekoizle zuten australiara edo kanadiara zen da beti bizi izan da nien artean, eta kanadiara da jatorriz benetan. Eta grabatu dugula da hemen Euskal Herrian irailean, hori izan da pixkat prozesu hori izan da berezia egia errateko ez dugula erabaki aste batetik bestera grabatzea diska hori, baina egia da naiz eta pixkat aurretik plan bat egin, ez komunikatu horren inguruan eta ez deus esan eta gure artean egin gauza lasea egoki egiteko eta batez ere hori presionerik eta ez deus iragartzeko aurretik. Eta behin diska amaituta, beharrik konten ginen diskarekin eta beraz kaleratu genuen lehen txingela eta kaleratzea data bat filtratu biharko. Disko hori gure zigilupean kaleratzen dugu. Erabaki dugu, betidanik askatasun handian bizi izan gira musikari gisa eta naiz eta ez dugun sekulan presiorik edo indarkeririk jasan gure lagunen partez, erabaki dugu hori gure izenean egitea, guretzat logikoa delako dena egiten balin baduzu, dena egitea benetan. Orduan, abentura berri hori ere hartzen da Tabula Rasa Records gure zigilu txikia eta xumearekin kaleratzen dugun lehen diska honekin. Zuretako gure entzeneko diskak ziren nahiko rockero klasikoak eta beste batzuentzat gira post-hardcore batean eta beste nire dut lagun bat punk rocka maite duna eta bera entzat gaude punk rock talde bat eta betidanik izan da hori. Beraz gu, azken finean musikarentzat, soinuarentzat, musikarentzat bezala ez dugu hain zinetik gauzarik pentsatzen azken finean egiten dugu gauzak eta ez dakit, Orlando ditugu aldibidez gitarren soinuak, ampliak modu batean eta konten ginen honekin, hasi gira diskarekin eta azken finean diska bat, istante bat ahapatzeaz eta momentu horretan hori ginen eta horrela soatzen den diska. Zuzaten, orain izango da kritikarien lana edo esatea ilunagoa den edo rock klasikoa edo zakitze, guk ez dugu galdera hori bauzatzen gure buruari. Zral baten, esnerian, oligarka baten kapritxoan. Non, atabazka kolurpean, jostan